Eibarrek aktiboki parte hartzen du Euskaraldiaren 4. edizioan. Elkar mugituz egingo dugu lelopean, aurtengo edizioa maiatzaren 15-tik 25-era egingo da. Bere helburua, udalerriko eguneroko bizitzan euskararen erabilera sustatzea da norbanakoaren inplikazioaren bidez. Euskaraldiak 2 rol proposatzen ditu ekimenean parte hartzeko. Aho bizi, ulertzen duten pertsona guztiekin euskaraz hitz egiteko konpromisoa hartzen dutenentzat, eta belarri prest, hizkuntza ulertzen dutenentzat eta besteak euskaraz hitz egitera animatzen dituztenentzat. Eibarrenak ebai, elkartea arduratzen da gure hirian euskaraldia bultzatzeaz, eta hasiera ekitaldia antolatu zuen Eibarko kaleak musikaz eta giroz bete zituzten jarduerekin. Eibarko kideak dituen latun abando txaranga sortu berriak eman zion hasiera egitaraguari arratsaldeko 6:30. Gero, Jon Alonso abeslari eibartarrak zuzenean kantatu zuen Euskaraldiaren abestiaren Eibarko bertsioa, Ode taldearekin eta Eibarko koro gaztearekin batera. Gainera, manifestu bat, euskararekiko tokiko konpromisoaren ikurra alegia, irakurri zuten Eibarko 11koaren ordezkariek. Une hunkigarrienetakoa, bakoitzak ariketa sozial honetan duen parte hartzea identifikatzen duten ahobizi eta belarri prest txapak jartzearekin heldu zen. Ekitaldia taldeko argazki batekin amaitu zen, baina latun abandok kaleak girotzen jarraitu zuen oraindik. Informazio gune bat jarri zen ere, bertaratutakoek beren txapak jaso eta ekimenean parte hartu nahi zutenek izena eman ahal izateko, mugimendu hau herritar guztiei irekia dagoen ekintza kolektibo bat delako ideia indartuz. Eibarko udalak ekimenarekin duen konpromisoa berretsi du, bere langileen eta ordezkarien parte hartzea sustatuz euskararen eguneroko erabilera bultzatu nahi duen ariketa sozial honetan. Hasi aurreko egunetan, Jon Alonsok eta koro gazteak egindako Euskaraldiaren abestiaren bertsioaren bideoklipa grabatu zen Eibarren. Eibarren akebai taldeko kideek gidatu dute bideoklipa. Euskaraldia ez da ekintza simboliko batera mugatzen. Gizarte dinamika bat da, helburutzat eremu pertsonaleko zein profesionaleko eguneroko interakzioetan hizkuntza ohiturak aldatzea eta euskararen erabilera indartzea hartu dituena. Hizketa bakoitza gizarte elebidun eta kohesionatu batera hurbiltzeko aukera bihurtzen duten honelako ekimenen bidez, Eibarrek euskararen normalizazioarekin duen konpromisoa berresten du. Udalak euskara sustatzeko funtsezkoa den ekimen honetan parte hartzeko deia egin du.